Lucas, aita errugabea da. Justiziak erabaki du. Aitak zorte izan du. Mira, oraingoan libre atera da, bai. Baina ikusiko duzu beste kontuetan harrapatzen badute. Zer esan nahi duzu? Mira, ireki begiak, eh, unai? Zuk segi aitatxo idealizatzen da ikusiko duzu zaustiako hartzen duzu. Zuk zuote dakizu. Aitak izan horratu bazela uste nuen. Eta bada unai. Kakazarra. Hor egiten duenak izen badauka. Trafikante zikina. Nire ezako berean sartuko nazu. Nez. Zuk nahikoa duzu. Aitak utzutako fardelari eusten. Kabroia. Te unai, lasai. Egoerak behartuta egin zuen. Ja, seguro. Badaude beste bide batzuk. Zuenetak familiantzat onena nahi izan du beti. Ba, oraingoan ederki zorratu gaitu. Eta zu lehenengoa, ez zara konturatzen. Bueno, ez eskatu niatik. Jakingo dut, honik ateratzen. Zulu zaitezu nahi, ez zara ezertaz konturatzen. Beti alferkerian ibili zara, ez duzu ezerrik hasi. Eta alare beti nahi duzuna lortu duzu. Begira, tailerreko enkargatu azara orain. Eta zuk inbidia galanta. Lukas, pena ematen didazu. Aitak zugatik dena eman du. Eta orain behar zaituenean, beste aldera begiratzen duzu. Ota, zuk ze, eh? Zure denbora luzea egon zinen bizitan joan gabe? Da mututa nago. Eta zu ez, nola, ez dakizu hori zer den ere. Oh, hitz egin du don perfektok, eh? Karrera bat ikasi duzulako listoa gazarela uste duzu? Bazuri ere ikasketak aitatxo korrendu izkizu, ez ahaztu. Baina ni behintzat eskerronekoa naiz. Bale, unai, bale. Familia ontako ardibeltza naiz, bai. Baina bakizu zergatik, eh? Kauza zikin asko ikusi ditu alako. Ikusten hasi zara, berriz ere ingurukoei errua botatzen. Ez unai, joder, ez zara ezertaz konturatzen. Familia maitagarri honek droga trafikatzen du. Nola uste duzu aurre egin diola krisiari ontziolak, eh? Hori gezurra. Galdetu jozu osabari. Zuaz popatik.